Zuri esan aldizute zeo zer, agian ezarela amariko nena, ez duzulako hainbeste enbora pasatzen eumeekin edo, zeo zer esan aldizute? Nik orokorrean pentsatzen gaur egun ama asko beharre, lanian dauzela. Orduen nik ez dut jaso inoiz olako komentariorik aritzetxean dauela. Bai badaukot igual puntu bat eskolako gauzekin pizkatxo bat kanpo gelditzen azela. Orduen, puntu hori, errudun puntu hori momentu batean bai euki dezaket. Bai, azkenean ere bai, ustez, emakumeak sentitzen aldugula hori askotan. Gure burua kargatzen dugu askotan gauza askorekin. Eta da, nik egin behar dut, nik hau nire responsabilidad esan behar da, ni gauza asko solta ditut, ni gauza asko orain da, aritz, hau zure egiteko bete beharra da, nik danarekin ezin dut, gauza asko soltatzen junaz. Eta, adibidez pentsatzen duzu, errudun sentitxearena izan litekela sozialki garatu den zeo zer bat dela eta... Bai, oin arte beti, bai gure artien da, bai telebistan eta pelikuletan eta beti zen da. Bai. Hoxe erakutizkue. Bueno, ja pentso gauzak aldatzen da bizela. Ja, jenti pentso konturatzen hasi dizela batzuk, ez da laulan. Begok errandu errua sentitzen duela, eta espero dut hoi aldatzea. Azkenean berak, aidala ninten, ez du sentitu behar horrelako zerbaitik. Nik ulertzen dut, nik ere bai errua sentitzen dutelako ez batzuetan, enbertze gauzetan, eta uste dut hoi da emakumeak sentitzen dugun zerbait.